Aucha.info. Batetik eta Alfredoren esperientzetik abiatuta, ba, kokatuko dut ere laborategi gisa, ez? Izan ere, azkeneko urte eta hilabetetan ari gara ikusten, ba, mozallegiaren aplikazioa baliatzeko erraminta badela, jazarpen politikorako erraminta badela, disidentziaren banoraiteko seinalatze hori gauzatzeko, eta ez soilik Espainiar estatuan, ba, bueno, ikusten ari gara ere Turkian, zenbako jazarpena dagoen, eta beste hainbat lekuetan, Amerikan eta Erta Amerikan. Batetik hori, ez, eta Alfredoren egoerarekin lotuta. Bestetik egia da, eta askotan aipatu da, ez, zari sozialek nolabite ekarri dutela, ez, informazioaren edo iritziaren eta komunikazioaren demokratizazio bat. Egia da, ba, hainbat ekimen eta zabaltzeko, ba, bide oso egokiak izan direla, eta bueno, ba, besteak beste, eta lehen Espainia estatua aipatu eta 15M izan liteke horren eredua, baina Turkia ere aipatu dela, ba, Taksim plazaren eredua ere oso potentea izan zen. Eta horri, ba, nolaiteko bide eta espresio molde bat eman zaio sare sozialen bitartez, baina era berean askotan distorsio bat ematen da. Eta hori litzateke hirugarren puntua, ez? Distorsio hori oso lotuta jarraitzen dugun jendearekin edo jorratzen ditugun tematikekin. Batzutan uste du gure timelinea dela errealitatearen isla bat, eta oso endogamikoak izaten dira, edo ez dakit zer trending topic izan delako, ba, horrek izan duela sekulako arrakasta, eta azkenean ziurrenik komunitate berbera, gauza berberen inguran eta elkarren artean ari da izketan, ez? Eta orduan estrategiari gabe oso zaila da hori implementatzea eta modu egokian garatzea. Eta gainera nik uste hori biderkatu egiten dela Twitterren kasuan, ze, eta eredu errez bat jartzeagatik, edo zein kuadriatan galdetuz gero, ba, Twitter izango Twitterreko erabiltzaile direnak, ba, hiru edo lau izango dira, eta aldiz Facebookeko erabiltzaile adibidez, ba, 8-10 erraz, ez? Eta adin ezberdinetakoak, eta leku ezberdinetakoak. Eta horrek, ba, eramaten gaitu, ba, sare sozialen baitan ikusten ez dugun ba, informaziora, hau da, ba, solasaldi, elkarrizketa eta komentario ugari daude, jendearen gehiengoa dagoen sare sozial horretan, baina pribatua den heinean, zaila da askotan ba, termometroa jartzea Twitterren bezala. Batez ere, nire kasua kontatuko dut, eta gero apurtxu bat ere datu batzuk emango ditut, ba, nola azkenengo 5 urteetan enaltezimiento terrorismoaren aitzakiarekin 5 aldiz denuntzia gehiago egon direla eta 5 aldiz sententzia gehiago egon direla kasu horretan, ezta? Orduan paradoxikoa iruditzen zaigula nolaren erakundea ez dagoen eta gero eta kasu gehiago ematen diren, ezta? Eta bueno, hortik igual apurtxu bat abiatuta, pues ere aditza ematera nolaren edozein gauza gertatzen delarik beti Twitterra erabiltzen dela, da Rita Barbera hiltzen da, ezta? Eta Twitterrek akatu zuen, ezta? Pues bueno, horren inguruan hitz egingo dugu apurtxu bat eta bueno, hori, batez ere hori.